www.bihotza.info. Sospreso al COVID-19 plataformatik, Espainiako Estatuko giza eskubidea babesten dituzten beste 12 erakunderekin batera, preso dauden pertsonek zigorra haien errotze tokian betetzeko eskubidea bermatu dezatela eskatzen dugu. 8.000 pertsone baino gehiagok haien bizilekutik urrun betetzen dute zigorra. Hoiei, 7.600 pertsona baino gehiago gehitu beharko zaizkie. Idazkaritza nagusiak ez baitaki zein den haien errotze lekua. Nafarroko kasuan, 184 preso ari dira kondena betetzen beste espetxe bat. COVID-19ak eragindako osasun krisiaren kudeaketak presoa jasaten duten zaugarritasun erantzia azaleratu du. Pertsona hauek ezin izan dute kristalezko komunikazioen bidez haien familiarekin harremana berrezarri. Eta ez dute irtera baimenik jaso. Espetxetako idazkaritza nagusiak ez baitu beste autonomia erkidego batzuetara joateko baimenik eman. Gaur egun oraindik ere, bisenio baino gehiago ezin dira bisitera sartu. Ez dira berriz hasi aurrez aurreko komunikazioa. Oraindik ere mantentzen dira nahita ezko kuarentenak irtera baimenaren ondoren espetxera itzultzen. Eta oraindik ez dira espetxean egiten diren jarduera guztia berrez. Berriro ere, Madrilgo eta Nafarroko gobernuei interpelazioa egiten diegu. Bakoitza bere eremutik lanean has daitezen eta eskatzen ari garen neurriak arritzaten lehenbailehen. Presoen eskubideak erabat urratzen dituztenak. Eta preso guztiak familia edo gizarte errotzea duten espetxetara eramatea eskatzen dugu. Ekitaldi baterako deia luzatzen dugu uztailaren 4ean 12:30 Iruñako Gaztelu plazan.